Gure autue hasieratik izen zen, ze oso klaro ikuste genuen kalea arten da, historia alik eta simpliena izen bertzuna, ez? Orduan, kasu hortan da, kutxa bat agertu da, 3 superheroi azaltzeia, herria salbatzea, eta hortik aurrea, superheroi bakoitzak bere viaje pertsonalien murgiltzea. Baina, bai da inspirauta asko marrazki biziunetan, komikitan, ze visual guzti horrek, errezteuna da, historio simple hori, ez zeoti pendiente, enaiz zai ulertzen, enaiz zai jarraitzen, orduan Troia esan dezakegu dela, ordubete, intensidade handiko ordubete bat, gaudela denbora osuen, oso aktibo eta marrazki bizidun kapitulo bat ikustien sentsazio bat dula. Familiarra baita ere, helduek eta aurrek gozatu dezaketena. Eta gero da narratzaile baten figura, zeba ikuste genuen, hori, ez? Errezteula narratzaile batek, aurretik kontatzeizu ze gertaukoan. Horun ikusle bezala, ez daukezun berrik enaizai entzuten, enaizai ulertzen, eta justu narratzaile bat lortu genuen, eiraia? Bai, ilusio handiakin, Dragoi Bola, Euskal Telebistako mitikoa, ez da hor bazeon narratzaile mitiko bat, ez da, Jesus eguzkik itezuna, eta garbi ikuste genuen narratzaile bat izatekotan, eharra izango litzakela, danoi hautzarora eramate igun. Mierda. Benetan? Txiki bat, Ez du gitarra jo bihar gero, ez da? Txiki bat. A Osa, ez da posible. Frutuak ondo daude, ez da? Txikitxo da. Txikia baino. Hola heldu, odola esateatzeko, bale? Aitzakila ez erreziteko mendik honbrea. Osa, ezin ezin iztu. Bueno, orduan zertan nahi ginen, a ver. Hori, ondo zaude, ez da? Ez dugu ambulantzia ditu behar, ez da? Azte ba nahi zuri jartzen, ez dugu superheroia ditu behar, ez da? Vale. Ya está, listo. Hoxe, Jesus eguzkitza, eta nahi genula, izatea agotz bat, nolabait dano konektatuko gintuna marrazki biztiune mundu horrekin da. Aspaldi urte pila bat etzula ez erraiten, eta jarri papel aurrean, akats bat bea ere ez, gaina, hilak puntan entzuten genuen, eta izan zan, jende profesionalakin lan egin da, zenbat errezteun azkenean. Profesionala eta natuala, eta gila zan, Eta orduan bada punto bat, jendia jutean ian Troia ikusteako, ostras, ahotz hori eta... Honea etorri zitzaigune, nobitan agotza itezuna. Kisto, dobera hemen eta honea etorri zan, imatezun nobita, zehola hemen nula nobita, mekatzi lamar. Eramate igu nolabait haurtzarora, ez? Eta, nik uste, helduekin badakala zea hori. Eta gero, guk kamikazen guk iteitugun lanak ere haidie, ez? Helio propio bat haidea sortzen baita ere, edo marka bat, eta Troia ere hildo hortati dijue dela. Zure txapa interesantia da. Enfokau. Ados. Zure txapa interesantia da. Zure txapaneria, txapazko matealdeto. Ez hasiko konkretatzen, Joseba. Eta jau da, justu beste antzerki bateko mertxana, ingarina. Eta orduan, kamikazen barrutik handator Troia, eta kamikazetik haniten dituzue gauza gehiago ere bai? Zenbat antzeslan gehiago, zenbat gauza gehiago dituzue antzeslanetatik aparte bai? Edo antzeslanak dia egak historia? Ez, kolektibo bezala batez ere antzerkien gaude enfokauta, laburmetraiek egin izan ditugu, irratsaio ere bai, ikastaruek eman ere bai, baina egile da, hola, gehien bat aktibo mantentzean denboran antzerkiek diela. Eta diez, Troia da gure azkeneko lana, baina gatoz, irukortxea, azukra asko eta brandi gehiegi antzeslan aitetik, gabiltzo handik horrekin, aretoko ikuskizun bat, txapa hori antzeslan hortako mertxana da. Tale gurtian irabazio genuen Donostia saria. Ze ona. Eta holako gauzak ere bai gainea puntxo bat emate boi jarraitzeko lanien da indar pixkat, ez da? Eta diru pixkat, eta lana. Osa, baita ere baurrengo proiekturako begirada bat emate izu baita ere ekonomia batek. Zenbat kide zaudete kamikazen bertan? Hor da berez, hau da 2014an sortu genuen, Miren Gaztañaga, Mankai Gaztañaga eta nik. Eta gero egie da, ofizialki Iraian liaz, ez da kidein, baino azken urtietan bai gabiltzera elkarlanien asko. Eta orduan kolektibo honen baitan, igual Mirenek bakarkako zerbaitin dezake, edo nik ebere garen Panpina bakarkako antzerki bat inun. Amanka eta Iraiak ere matriuska intzeben. Gero derrepente Amanka Iraiatan ijuntatzega, eta irukortxe, Troia. Osa, gabiltz denbora zuen da kolektibo bat, Eta Iraia zergatik ez da kolektibo sartzen, ez ditu marroian jan nahi edo... Urrengo asamblean, zertuko dut diskutituko.